kartuzekin, horririk horri egin da egin. Guztara guzta indarrak biltzen, indarrak bultzaz, indar berritzen. Ginen orain bakara, indarra biltzen. Ziguten bidea. Naiz irratian, bigarren kafea. Astelen guztiak izan ohi dira astelen, baina asteburu guztiak ez dira festa izaten. Arratsaldeon eta ongi etorri. Mari gorringo, txuri gorringo, bihar eguzki, ala euri egingo. Bihar ez dakit, baina gaur bai, goizean eguraldia goibela izan dugu eta euria egin du. Bazirudi atertzen ari dela, baina odeiek jarraipena izango dute, Tantarik tanta, euria kanta, odeia aztutik eta erreka etzan da. Kontatu dizuegun, naiz eta ez diguzuen entzun, arratsaldeon entzule guztioi, astelen guztiak izan ohi direla astelen, baina asteburu guztiak ez direla festa izaten. Arratsaldeon eta ongitorria eman dizuegun, Mari gorringo, txuri gorringo, bihar eguzkia lauri egingo, hortxe egin biltzan, egutegiak gainezka egin duen asteburunen ondorenean, jana eta plana
Azaroko bigarren asteburua oso asteburu izan baita. Ai, Maribekain, oetik jaikita begiak apain. Ba, ezakit norbait gaur begiak apain esnatuko ote zen ala ez? Ez behintzat atzo Behobia Donostia lasterketan parte hartu zuten haiek. Korrikan beti noa dortzalez, baina lagunekin gaztelaniaz, no te jode. Beldurrik ez izan, kontra esanei. Ia 30.000 lagun ausartu ziren Behobia eta Donostia lotzen dituzten 20 kilometroak osatzera. Nan Oliveras izan zen azkarrenak gizonen artean eta Cristina Silva emakumeetan, biak kataluniarrak. Izan ere, izena eman zuten korrikalarien artean gehiago ziren kataluniarrak gipuzkoarrak baino, lehen aldia zen horrelakorik gertatzen zela. 30.000 korrikalari eta milaka pertsona inguruetan oihuka eta txaloka indarrak emanez. Azze giroa zegoen atzo. Ikustera joan zirenek bi gai errepikatu zituzten. Batetik, korrikalarien jarraipen egiteko aplikazioak ez zuela bateri ondo funtzionatzen. Eta bestetik, urrengo urtean korri egitera animatuko zirela. Ea zenbatek betetzen duten hitza. Eta nik zindagizuet, oiurik indartsuena egin zuena gaur bigarren kafearen mailan eserita dagoela. Baina hauek igandeko kontuak izan ziren. Larun batean berriz, oiu eta txalo festa Durangon zegoen. Hitzaren giltza, ahoa ireki eta elkarrekin mintza. Ba bai, hitzaren giltzakin jolasan aritu ziren bertsolariak larun batean. Bertsolari txapelketa nagusiko final aurrekoetan. Aitor Mendiluze izan zen garaie landakoko saioan, 726,5 puntu eskuratuta. Sekulako saioa izan zen, azzen nibela erakutsi zuten bertsolariek. Beñat Gaztelumendi izan zen bigarrena, 10 puntura. 716,5. Eta Julio Soto hirugarren 686 punturekin. Baina zalantzarik gabe txalotuena Aitor Bizkarraren ganbarako izan zen. Eta hauxe dugu. Litrona batzuk polen harri bat, zure etxepeko plazan, tornillo musu bat eman eta eten zenidan arnasa. Ni mek de larru, zu flow 2000, biok gazte, biok basa, atxoa gurek esaten zuten, hori da drogo sotraza. Zu txispa zinen ni gasa, sua piztea erraza, baina udako amodioa zen, binera beren jolasa, ta ezin izan du udagoienak, jarri dion froga pasa, ta ezin izan du udagoienak, jarri dion froga pasa. Fasiontako saio guztietako ganbarako lanik puntuatuena izan zen Bizkarrarena eta ez da harritzekoa. Hori da hori, teknika eta errima. 2 egun pasa dira eta sareetan oraindik bideoa bolo-bolo dabil, eta goraipatzeko mezu ugari ikusi ditut. Uste dut Euskal Herritarrak ezkarela inoiz hain ados egon zerbaitekin, bertsoaldi hau latza izan zen. 4. postua lortu zuen ordea, Bizkarrak. Horrelako baita txapelketa. Horrelakoa da, bizitza, ekintzazu, behar duzuna. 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 Papi, horixe da,
Raparekin dantza orduko Dina berezeko txaskero Bakizauko Mistika, mastika, ñam, ogia, tortilla, pastela, jan, zarrat eta zurrut, parrat eta purrut. Horretan aritu dira asko asteburu honetan biarritzen, Lurrama laborantza herrikoiaren azokan. Sekulako arrakasta izan da, 20.000 bisitari baino gehiago bildu zituen eta mintzaldietan 800 bat pertsonak parte hartu dute. Baina asteburuaren jarraipena izango da, astelehen hau, entzun duzue? Euskaraz idatzitako orain arteko testu zaharrena aurkitu duten Nafarroan Irulegiko aztarnategian. Bai, hala da, esku itxura duen Kristaurreko lehenengo mendeko brontzezko xafla batean agertu dira inskripzioak. 2000 urte baino gehiago dituzte hitz horiek. Arantzaiko adituek esan dutenaren arabera, baskoiek iberiarren sistema grafikoa hartu, moldatu eta euren hizkuntzan idazten zuten. Hauxe da, euskararen aurrekaria. Tza, pasatzen dut erratza. Tze, gela nago garbitzen. Tzi, mantala dut jantzi. Tzo, zikindu nintzen atzo. Tzu, dantzan patzun. Gora korapilloen mundu eguna. Azaroak 14 ditu gaur eta astelena da, ongietorri guztioi, bigarren kafera. Berak ez daki, baina aurreko astean Goiurik erabaki zuen alde bakarrez gainera ezin genuela gehiago kexatu ordu aldaketak sortzen digun tristurarekin. Beraz, tristura horren erregin isildua. Goreti Oreja Michelena, Arratsaldeon. Arratsaldeon. Asteburuan Behobian oihu gehien egin zuen emakumea, akaso bertso gehien entzun dituena ere, edo Aitor Bizkarraren bertsoari buelta gehien eman dizkiona behintzat bai. Gero kontatuko digun Mek de la Rue eta Flow to Sousanen berri, ze... Goiuri ezaiz Arandi, Arratsaldeon! Arratsaldeon! Ni beste referentzia batzutan geratu nintzen. Claro. Izketan ari zaizuena Uiñu Asensio Lurbide gaur bigarren kafeak, esango dizuet, ze buruz ez dakit, 469 garrana du arratsaldeak, 4 eta 4:16 bidean, azaruak berriz 14, 15 bidean, gu 3, 4 bidean, eta 4etatik 6 bidean, zuegin izango gara hementxe, bigarren kafean, gora ahokora pilloen nazioarteko eguna. Ze kanturekin abiatuko du gorko saioa, Goiuri? Ze zaia? Zaia. Oh my god. Ene bada. Neri Sara Azurtzaren eta Gatxoten azkeneko hori asko gustatu zitaidan. Bai, hori nahi duzu. Adibidez. Ondo da, arratsaldeko 4 eta 16 minutu ditugun honetan, ustelak gaurko saioa abiatzeko. Uste da zertarako nireak edo zureak berdin dio zeru beltzena islatuko dituzu geak betirako bide xumeak beti erakutsiko digu bakea ziur nago norbaiten jabetera ez du jakingo zorionan atea ikusten inoiz.
Goreti, Oreja Michelena, zure maite duta oso preste ez dagoela esango nuke daukazun aurpegiari erreparatuta. Bueno. Nik bi dauzkat lagundu egingo dizugu eta pentsatzen utziko dizugu. Nik bi maite dut ez dauzkat lehenengoa, ez dut batere maite gaztetxe batera joan eta jendea espainolez entzutea. Pena handia ematen dit. Euskal Herriko gaztetxe batean esan duzu. Euskal Herriko gaztetxe batean. Toledoko gaztetxe batean. Ez, Euskal Herriko, Toledoko gaztetxe izango da la casa de juventud, ez da, nola izangoan, ez da? Baina Euskal Herriko gaztetxe batean euskeraz dakien jendea espainol batuan hitz egiten ikusteak, pena ikaragarria sortzen dit eta amorro puntu bat ere bai. Hori ez dut bat ere maite. Beste maite dut ez baba daukat, baina bukarara kuziko dut. Goreti, mandizut denbora edo goiuri utziko diogu? Goiuri, zure txanda. Oino zer gaiztoa. Oso itura txarrak hartzen ari da neskau, Txeko lanak egin gabe. Ba, nere maite duta da, oio ipurdia dukitzea. Ui. Orokorrean, baina asteburu honetan gertatu zait, egunero eduki dudala arrazoiren bat, oio ipurdia sentitzeko. Ostiralean joan nintzen Ermuko antzokira, Una noche sin luna ikustera, Juan Diego Boto kantzeztuta eta Sergio Peris Mentxetak zuzendutako Lorcari buruzko obra bat eta zoragarria izan zen. Ia 2 orduz Juan Diego Boto bera bakarrik estenatokian, baina nola betetzen duen eta Lorcaren hitzak zenbait xuki erabiltzen dituen. Zoragarria izan zen eta bueno, ba hori, 2 ordu luze oio ipurdia sentituz. Hori ostiralean. Larun batean lagun batek igeldoko txoko bat erakutsi zidan, ezagutzen ez nuena, eta iluna barrez joan ginen, beraz, izan zen zoragarria, eta oio ipurdia sentitu nuen lekua delako zoragarria, eta ezin dizuet kontatu non dagoen, ze sekretu bada. Eta, igandean, aurreko nola larun batean, igeldon egon nintzen, ba, ezin izan nuen Durangoko saioa entzun, eta igande goizez entzun nuen, eta saioa izan zen guztia zoragarria, baina Aitor Bizkarraren Ganbarako bertsoiek entzun nituenean, ba, bueno, hori, oio ipurdia gainetik kendu ezinik, eta behin eta berriz entzun ditut, ja buruz ikasi ditut, badakiten naizela bakarra, Twitterren ikusi dudalako baita jendeak ja ikasi dituela, eta errima guztiak, maiti, baiki, denak, denak, eta oio ipurdia sentitu nuen. Eta gainera, Behobia Donostia lasterketan parte hartzen zuten lagunak ikustera joan nintzen, eta hor txalotzera, eta oio egitera, eta ba, ikusi nituen, ezta, korrikalari asko, baina ikusi nituen ba, asko gurpildu naulkietan, lagunek bultzatuta, ikusi nituen ba, pertsona batzuk minbiziarentzako dirua lortzeko ba, erronka bateko parte zirenak, eta horrelako asko ikusi nituen, eta berriz unkituta, berriz oio ipurdiarekin. Beraz, asteburu guztia pasa dut, oio ipurdia sentituz, eta hori da zoragarria. Ze ona. Tito Emilio Pucci. Soy una muñeca, soy un pussy exclusive. Uñas que brillan como el diamante de Lil Uzi. Yo no quiero ni perco ni tusi. Yo me fumo uno que se huele a pan rusi. No, badakizu, hori. Hemen errima guztia egizkizu. Goreti, Oreja Michelena, zein da zure maite duta, venga. Venga, kontatuko dizuet. Zukutu zure improvisazioa. Larun bat goizean, etxean ginela gozaltzen, bapatean, nire ama sartu zen korrika, etxera, oiukatzen, kurrilloak! Eta kontua izan zen, migratzen ari dira kurrilloak, eta pasatu ziren, V-forman egan egiten duten egazti hauek, pasatu ziren Euskal Herritikan igaro dira Afrikaraino. Eta nire gaurko maite dut hori izango da, ze ilusioa egiten diguten batzutan horrelako gozek, pertsona batzuei eta beste batzuei ez. Hau da, nire amari iritzuz zaion munduko gauzarik garrantzitsuena eta sartzen benetan, korrika, eta nire ezpatan begiratu ginen elkar eta esan genuen. Bueno, bai, kurrilloak. De un vídeo de antes, Flow 2000, premio en los tiempos de antes, Flow 2000, y original de yo farsante, original, Nire gaurko maite dut ez serioa, ze bestea ere serioa zen, baina da guaiotismoari ore egiten zaionean herri hontan. Eta uste dut gutxitze egiten dugula honi buruz, baina badirudi bai, kultur sorkuntzaren segun ze alorretan zauden eta ze jarreratik ari zaren denak duela
publikoki onespena jasotzeko eskubidea, baita txio matxista eta agresibo bat egiten baduzu ere. Topa ezakezu norbait esaten bi tipa hauekin oheratuko nahi badut, zer du uste duzue txio batean, eta ikusi, ustez feminismotik ari ziren emakumeak hori txalotzen. Eta horre nire buruak kortozirkuita egiten dit, baino historikoa da, azken urte hauetan gertatzen ari den zerbait da. Jarrera agresiboak, errespetuzkan pokoak, matxistak, bi nesken aurkako horrelako joerak, eta gainera hori txalotu egiten dela. Eta uste dut oso kezkagarria dela, uste dute honi muga jarri bartzaiola, ez duela balio urbanotasunaren, kaletartasunaren eta alternatiboa denaren pean gainontzekoen gainetik bizitzea, eta are gutxiago egunero horrelako borrokak daramatzagunean matxismoa ez da gizunzitu, baina behintzat kontrolatzen saiatzeko, gizontasuna deseraikitzeko eta auskalo zenbat beste erronka bideratzeko, norbait jartzea txio batean, bi tipa hauekin larrua joko dut edo ze uste duzue, eta jendeak hori txalotzea. Ez dauka zentzurik. Eta hori gertatu da euskal kulturgile egitasmo, erakunde, talde baten, kide baten Twitter ofizialean, eta uste dut oso larria dela, ez dela lehenengo aldi horrelako jarrerak ikusten direla, eta norbaitek esan beharko duela, ostras, bale. Eta arriskutsua dela gertatzen arina, ze gainera bi pertsona hoiekiko, bi neska hoiekiko jarrera jazarpenezkoak, violentoak, eta eurekiko euren, esango nuke, osasun fisikorako edo horren aurkako erasoetarako deiak ere ikusi ditu sare sozialetan, eta pixkat flipatzen ari gea. Eta guaiotismoa ondo dago, baina guaiotismak muga batzuk behar ditu, eta kasu honetan uste dut muga guztiak gainditzen ari direla. Eta ez dut maite. Jamás vestir un frac, que vida tan al ras, que ni conspiré jamás, ni fui hombre de acción, ni me batí en duelo, ni enrojecí el suelo por tal o cual honor. Bailar jamás bailé, ni un triste minué con dama principal, ni mesa en Estoril, ni cubierto en el Maxins, ni palco en el Real. Jamás fui yo varón de romance de Cheslón, que brilla en la soirée, ni levante pasión en ninguna doña Inés en que pensaba yo. Tan insulsa. Arratsaldeko 4:26 minutura bidean, Rafa Berrioren insulsa kantu honekin egingo dugu rengo minututxoa, eta abiatuko dugu gaurko saioa. Oh, nulidad en mí, algo hice mal, qué filfa de existir. Tan insulsa fue mi vida que jamás vestí un frac. Imagínese, jamás vestir un frac, jamás vestir un frac. Imagínese, tan insulsa fue mi vida que jamás vestí un frac. Imagínese. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Beti itzultzen gara egunerokora,
falta beste lekuri guretzat. Batzuetan gertatzen da ez beharren bat. Bat motatako diabetesa, batik bat gazteak eta aurrak jotzen dituen gaixotasun autoinmunea da. Elementu batzuek pankreako beta zelulak kaltetzen dituzte, intsulina ekoizten duten zelulak hain zuzen ere. Hori dela eta pertsonen glukosa maila edo azukrea altuegia bihurtzen da pankreak ezin duelako intsulina nahikorik sortu. Hori dela eta bat motatako diabetesa duten pertsonek glukosa maila zaindu eta intsulina hartu behar dute egunero. Hilabetez, ta gero urte osoz, azkenean kontzientzia. Jakina da, egunean hainbatetan intsulina erabili behar izatea, nekeza izateaz gain zaila ere badela. Baina, teknologiaren garapenari esker, intsulina automatikoki ematen duen pankrea bioniko bat sortu dute, eta Harvardeko ikerketa batek ondorioztatu du, bat motatako diabetesa duten pertsonen odoleko glukosa maila jeisteko ponpak edota injekzioak baino eraginkorragoa dela. Gaur diabetesaren mundu eguna da, eta hori dela eta ziortza martzan markatu dugu alboan, eta diabetesaren inguruan hitz egiteko asmoz etorri da. Arratsaldeon. Bai, arratsaldeon. Urbildu beldurri gabe mikrofono hortan, ziortza? Arratsaldeon. Ez dakit, ziortzanik dakidan gutxitik nolabait aldudan moduan azaldu dut diabetesa zer den, baina ez dakit zukagian di baino hobeto azalduko duzu. Bai, pixka bat, esan duzu ez, gure pankreasak ez daue insulinari jariatzen, eta orduan jaten ditugu azukreako karbohidratuak, odolian gelditzen dira akumulauta, eta orduan kanpotik jarri beharra daukagu insulina, azukre hori zeluletara bideratzeko. Bat motatako diabetesa duen pertsona baten egunerokotasuna beraz ez da oso erraza. Bada zuena moduan, baina hitzen dan guztia eragina dauka gure glukosa mailan. Naiz eta egun desberdinetan gauza berdinain, emaitza beti ez da berdina. Faktore askok eragiten dabe odoleko glukosa mailan, ez da bakarrik jaten dana kirola edo jartzen dan insulina, emozioak, estresak, hormonek, badare pila bat faktorek eragina daukena. Esango zenuke ez jakintasuna dagoela gaiaren inguruan? Bai, diabetes mota desberdinak dare, eta askotan, konfunditzen da igual bat motako diabetesa, oso ezaguna da bi motako diabetesakin, ez? Eta igual bi motako diabetesa beti ikusten dugu jende helduan, arazoak sortzen dituala, ez? Kontrola ez dalako igual hain egokisa, eta askotan horrekin konfundidu ditzen da. Beste batzuk esaten da, ez da hain zaila, ez? Baina, gisa esan oso komplikaua da, eta, batez igual, nik esango nuke, igual ume txikisetan, oso txikisetan, ez dienian gai gure moduan, razonatzeko, ez? Oin baju daukat azukrea jan behot, oin altu daukat ezin dojan, oin kirola inaldot, oin ezin dotin, ez? Ume batei hori dan esplikazio igual ezin da. 3 urteko ume batek hori ez da ulertuko. Eta gero bebai, guraso, ume horien gurasoentzat bebai, egisa teknologiak asko hobetu da bela, baina guraso horientzako kriston karga da. Eta gonbesta arazoa bebai da eskoletan. Ume horrek azukrea kontrolo behar jakue, insulina jarri behar dabe, eta hori askotan irakaslien eskulagatzen da, eta ez dare preparauta, eta gainera irakasleak bai, dauke beste jarduma eta dala irakasle izatea, eta ez ume horien ardura. Hor beharrezko orduan egian ez dakite, eta goretik horra sartuko naiz, gero zuk. Hezkuntza falta egian eskoletan
kursilloak edo horrelakoak irakasleentzat beharrezkoak izango lirateke? Bueno, hori diabetes elkartetik lehenitzen zan, oin, ala nola, hezkuntza sailetik eta osasun sailetik ala nola bideratuta dago, baina guk ikusten duguna ezinbestekoa da eskoletan erizain bat egotea, ez? Azkenean, zuk txarla bat eman aldozu, baina txarla batek ez dozu nahiko gaitasun hartzen, ume horrei egoera desberdinetan zerrin jakiteko, ez? Ze gainera, eskola baten emozioak, kasarriak, postasunak asko dare, eta horrek eragina dauka. Hori da, nahi irakasle batek kontrolatzea, isa ezinezkoa da. Gainera ziortza, erizainaren behar edo proposamen hori, ez da bakarrik diabetesarekin lotutako egoera baten aurrean, irakasleek gaur egun jakin behar dute adrenalina injekzio bat jartzen badagoelako arraiari alergikoa da nume bat, edo jakin behar dute ez dakit kortikoide dosi bat jartzen alergia beste ez dakit zeri idiolako edo nork, edo arnaz bideak izten zaizkiolako, edo ez dela, hain, ez dakit, pentsa ezina edo hain luxuzko realitate bat, umen ongizatea zari garenean, ez? Bai, hori da, eta gainera ez daukabe igual gaixotasunari lotuta bakarrik egon behar, ez? Ja, erizema balima dago eskoletan, bizioitura osasungarrizetan, inaldau eziketa, ez? Umiei eziketa, baitza gurasuei, ez? Eta nik uste dute, azkenean ume asko darela, patologia desberdinak dare, eta, enpresa baten erizainak daren moduan, ez? Eskoletan zagatik, ez? Eta ere gehiago hor badaude, hezkuntza ikuspegitik ere interesgarriak diren, bai sexualitatera dagokionez, bai elikadurari dagokionez, horrelako erizain batek prestakuntzarekin edo aportazio garrantzitsuak egin litzazke. Bai, dudabarik. Eta alare, ainarrotza egiten zaigu, ez, kontzeptu hori, erizainak eskoletan, ez, ni gogoan dut ikusten nuela, ezagite, pelikula amerikarretan beti ikasleak esaten zuela, erizain degira joango naiz, ze hau eta hau gertatu zait, edo telesai askotan, adibidez, ez daukat tanpoik edo konpresarik, eta bapatean hilekoarekin nago eskolako erizainari eskatuko diot, eta niri egiten zitzaidan oso kontzeptu arrotza. Eta behin, uste dut hemen, bigarren kafean izan zela, Pilar Lekuonak, koegiko presidenteak, Gipuzkoako erizain... Buruak? Elkargoko buruak azaldu zuela, bazela beraiek urtez eskatutako zerbait, eta Gipuzkoan oso eskola gutxitan zegoela Donostiako aldapetan, uste dut badagoela erizain bat, eta oso gutxitan dagoela, beraz, oso errealitate, agian telebistatik eta ezagutzen dugun errealitate bada, baina gero gure bizitzetan ez dagoena. Bai, eta eskoletan psikologoaren papera eta psikopedagogoen papera nahiko eratu den bezalaxe, erizainena gutxi xamar, bai. Bai. Eta hor dago gakoa, ez? Nik inguruan izan dut oso gertu pertsona bat montako diabetesa duena, eta gu laguna dut, eta oso gazteak ginen aurkitu ez diotenean, eta ez genekin ezer, eta esaten duzu, esken nola da posible, inork ez digula azaldu, hau, hezkuntzan ez da, eta ikasi behar izatea lagunak, zekien gutxi hortatik, guri esplikazioak emaniz, zer egin behar genuen, gauza gaiztotzen bat zen, eta pentsatzen duzu, eta esaten duzu, tristea da, ez? Agian horregatik hain beharrezkoak gaur bezalako egunak. Bai, ez gorra ipatu dugun bezala, diabetesan nazioarteko eguna ospatzen da, baina aurtengo lema educar para proteger el futuro da. Ziorta, ospakizunak beti aldarrirako tartea ere ematen dute, ez dakit zer suposatzen duen gaurko egunak. Hombre, alde batetik ikusgarritasuna emateko, ez? Azkenean, adibidez, esan dugun moduan, erizaina gaukan garrantzia aldarrikatzeko, eta beste bat da, bete esaten da, tratamentua diabetesana, bada elikadura, insulina, elikadura, kirola, ez? Baina horren oinarrizan, dagona da hezkuntza. Azkenean, gure alduntzia ezinbestekoa da, bat motako diabetesa da, gaixotasun kronikoen artean, bakarra, inungo osasun langile gabe, bere tratamentu aldatzen dana.
tratamentu farmakologikoa gu gure kontu jartzen dugu, guk erabakitzen dugu zenbat insulina jarri, noiz jarri, eta hori da gaixotasun kronikoen artean bakarra. Orduan, importantea da ondo zaintzia, gero horrek etorkizunean bestela eragina aukiko dago, ez? Eta horregaitzik, adibidez, aurtengo lemaia da hori, ez? Hezkuntzak daukan garrantzia. Etorkizuna babesteko estea edo? Bai, ze hori da beste gabezia bat, ez? Osakidetzan, badago oso erizain, diabetesean ezitzailea dien oso erizain gutxi dare, baina, osakidetzan plaza batzu, bai dare pertsona hori, perfil zehatza behar dozuna, baina beste batzuk ez. Eta, askotan, formakuntzak baino garrantzia gehiago dauka osakidetzan lanian soia zen denboria, ez? Orduan, toko baljatzu edo zein erizain, ezak izena, bat motako diabetesa zer dan. Jakingo da, baina hori justuan, ez? Oinarrizkoa. Eta pertsona horrek ezin dau ezi. Ero gainera gisa da, bat motako diabetesa daukan jendia orokorrian, asko dakixela bere gaixotasunei buruz, ez? Orduan, laguntzeko, derrigorrez behar daukoguna da, formauta daren erizainak. Eta hori askotan, ez da gola. Pixkanaka aurrerapenak ere ematen ari dira mundu edo arlonetan, hauetako bat pankrea bionikoa da. Ez dakitenentzako edo ez dakigunentzako, zer da ilet izeneko gailu delako hori? Gaur egun ja, daren pompak bakarrik dauke insulina, ez? Gero bebai dare, azukre maila neurtzen daben aparatu batzuk, ez? Eta igual azken urtietan egondan, evoluziorik handizena, eta guretako kriston aldaketi izan dana, izan di igual bi aparatu horrek. Oingo bombak hori izan moduan, jartzen dutzu insulina, baina odoleko glukosa maila geisten bada, zuk zuzendu beharra ukazu ez, azukrian bidez, eta hola. Honek itzen dabena bomba horrek, dauka bi insulinaz aparte bebai dauka glukagoia. Eta glukagoia da insulinian kontrakoa. Hau da, baju dagonian, glukagoiak itzen dabena da azukre maila igo. Orduan, bomba horrekin gertauko litzakena izango zen, odoleko glukosa mailan arabera, berak jakingo luke zerrin. Edo insulinia jarri, edo glukagoia jarri. Izango zen, guretako, nik uste beste, motxili eustutzeko beste modu bat, ez? Nolako da pankrea bionik hori, alegia, jakintasunetik hori gorputzean kokatzen da, kanpotik egiten du kudeaketa hori? Ez, olako aparatutxo bat, kable batekin doiala gorputzera. Eta, gero, kable bat, hor daukozu, irudixeitzeko pixka eta ospitxaletan eta bia jartzen da moduan. Estilo horretako bat, baina, txikitsuan, daukozu gero, lako kanulatxo bat, sartuta gorputzien. Eta, beraz, beharren arabera, berak autoinjektatzen du? Hori da. Egongo da beste sensore bat, sensore horrek neurtuko dabela zein dan glukosa maila, eta orduan, bomba horrek erabakiko dau, edo insulina jarri, edo glukagoia jarri, edo ezer. Igual ondo bale mazare, momenturen baten, igual bisetako ezer. Eta suposatzen da horrek lortuko duena dela, diabeteko batek egunean zehar duen glukosa gora bera hori orekatzea. Hori da. Alia, nortuko balitz grafika batean, zerra du nortzak izan beharrean, aldaketa oso txikiak izatea. Hori da. Eta ez hori bakarrik ez, iguale azkenean ingoz lukeena da, berez pankreasak, diabetesaz daukan pertsona batek, pankreasak funtzionatzen daben modu hori, kopiau, eta orduan, izango da, igual, kirola itxera soia zenean, ez dozu hainbeste gauza kontutan auki biharrik, jaterako orduan bestozu hainbeste gauza kontutan auki biharrik, ze bera funtzionauko daue bakarrik. Oin hori dana, asko zorrotza kontrolau beharra dukogu. Kirola iteko, batzuk, aurreko egunian beha,
kontutan auki da urrengo egunean kirolein behar dozula, bomba bali madaukozu, ordu bete, 2 ordu lehen hau ja kontutan auki behar dozu, eta, azkenean, hori lehen esan dut moan ez, inaldogu zuekitzen dozuen guztia, baina beti kontutan aukitza, hori, ez, odoleko azukre maila, eta orduan horrekin, nik uste izango zala jauzi garrantzitsua. Bai jauzia, osasun aldetik eta pentsatu nahi dut emozionalki ere sekulakoa izango dela, ze pentsatzen dut ezakiten, nerabea den pertsona bat, edo 14 urteko mutiko bat, ibili behar dena egunero kontuan aukitzen jaten duen hau, edo egin behar duen hau, edo beste hau, eta horrek osasunean eragina edukitzeaz gain, mentalki ere izaten du, nabaritzen duzu zarela besteak baino desberdinagoa, besteak moteltzen dituzula egian zentzu batzuetan beste gauzarekiko, ez? Nik adibidez diabetesa ez daukat, baino tratamendua jasotzen nuen orain arte epilepsiarena, eta gogoan dut nerabean nintzenean sentitzen nintzela pixka bat, kezka, osasunari buruzko kezka horrez gain, pixka bat, eta orain hau egin behar dut, eta orain deskantzatu egin behar dut, eta orain pastilla hartu behar dut, baina denen aurrean, eta eta zer pentsatuko dute, eta esaten ari dira, hau ze arraroa den, beraz, horrelako asmakuntzek ez, pankrea bionikoak adibidez, emozionalki ere, karga hori arintzen lagunduko dute. Kaso horretan, igual, nerabea jarri dozu adibide moduan, baina, igual ez da adinik, igual arazo gehien ematen daben adina da, ez? Azkenean, adin horretan nahi dozuna da, eskutau daukasun guztia. Eta askotan igual nerabiek bomba eramaten dabena, igual udaren adibidez kendu itzen dabe. Edo sensoria, ez? Askotan ikusiko da, besuan, ez? 2 euroko txampon baten tamaina daukan gauza borobil bat, ez? Karo, hori nerabe baten dako da, markatzeko modu bat, eta nerabiak askotan ez da nahi olako identifikaziorik, ez? Orduan, kasu horretan, baina gero adibidez, diabetes elkartiek itzen dabe, pizkatxo bat ikusteko diabetesa daukan moduko ume asko darela, udalekoak itzen ditu, edo urtean ziarrekintzak, ez? Eta pizkatxo bat bai da, ikusteko ez dela bera bakarrik, ez sentitzeko bera bakarrik, jende asko dagola bere moduan, ez? Azkenean hori mentalki zaintzea importantia da. Lehen aipatu dugu, ziortza ezitzaile egiten duzula lan, eta bide batutatik ere ezitzaile bezala ze girotan aritzen zaren. Hezkuntza hori ala da guztiz ere, noski diabetesa duen jendearentzat bai, baina diabetesa duen jendeak jakin badakizue zer dagoen zuen gorputzean, akaso hezkuntza hori besteokiko, ezitzaile direnekiko, ez dakit, esparru oso ezberdinetan eman beharrekoa dela, ez? Nik ezitzaile moduan ez dut lan iten, Nik erizein moduan itzen dut lana, postu horretara heltzeko, ez da inerreza, zen esan duten moduan. Nik itxotena da, diabetes elkartekin laguntza eman, ikastaruak, txarlak, edo udalekutan, baina bestela nik ez dute hola lan itzen. Eta, aztu galdera zen. Bai, ez, diabetesa duen jendea zaratago badirela, ez, beste sektore asko, nun olako, ikastaroak edo hezkuntza lanak egin barko dituzuen, bazuk diozun bezala, ez, udalekuetan, ikastetxeetan, edo beste hainbat ingurutan, ez jakintasun gehiago dago, noski, gaixotasunetik kanpo, gaixotasuna bertan duenean baino, ez? Bai, eta gara gainera saiatzen gazena da, diabetes elkartietatik itxen dien ekintza desberdinetan pizkatxo formazio hori emateko, ez? Azkenean askotan osakidetan esan moduan, gabezia hori dago, orduan elkartiak egotera derrigortuta gare, eta elkartiak hezkuntza hori ematera derrigortuta gare. Eta gero hori igual da pixkat hezkuntza formala moduan, baina gero diabetesa daukogunon artean, ez? Berdinen artean asko ikasten dugu. Azkenean hau asko da ensaio error. Hau ez dago liburutan dana
jarritxa, liburutakoak igual zuri ez dotzu balio, ni gaur indotena bihar ez dozta balio, eta neri balio doztanak igual beste bat ez dotza balio. Baina, bueno, esperientzietatik eta bebai, ba, bueno, asko ikasten da. Lehen ibili gara pankrea bioniko horren bueltan eta Harvardeko talde batek ikerketak egin dituzte eta erakutsi dute ondo erantzun duela eta esaterako pankrea bioniko parte hartu zuten horiek 2,5 ordu gehiago igaro zituztela egunean odoleko glukosa tarte objektiboaren barruan. Beraz, zerbait bada, baina nik manduan zalantza da, ea horrelako teknologia aurrerapen hauek denengarri, den guztientzako dauden eskuragarri, ala ez, nola lortzen dituzu horrelako produktuak? Bueno, hasteko, hemen hain sofistikauak ez dian teknologia daukagu, eta, horre, oin adibidez daukagun bombetarako, bat da, osasun langileak formatuta egon behar diela. Eta ospitaldanetan ez dare formatuta. Igual ospitala handizetan bai, baina komarkaletan ez dare danetan ez dauke kapazitate hori. Beste arazoa dagona bebai da ekonomikoa, ez? Azkenean guretako benefizio asko dauka eta luzera begira bebai, segurazki merki hauak irtengo diela, ez? Azkenean lortzen bali madugu gure odoleko glukosa maila tarte gehiagoan objektiboen barruan egotia, segurazki gero komplikazioak agertzea zailagoa da. Eta gero bebai, momentu, ja pankrea bioniko hori ez dakit zehatzmeat, ze formazio eta ze ezagutza bidean, baina gaur egun edaren bombekin adibidez, bai da derrigorrezkoa karbohidratuen kontrola eruatea, ez? Orduan, hortarako bebai, ezagutzak behar dozu. Ez badukozu ezagutza horiek, igual bomba batekin, auki aldozun, benefizio edo enura horiek, ez dira horren bestekoak izango, eta, azkenean bebai ekonomia pixka bat begiratu beharra dago, baina hori da, betikoa hor dagoen arazua da, jasotzen dugu formakuntza. Hora, aipatzen ari garen teknologia sofistikatua aipatu duzuzuk, pankrea bioniko hori, ez dakit, Euskal Herrian oraintxe entzuten ari den diabetesa duen pertsona batengan, noiz iritsi daiteke alegia, ze fasetan dago teknologia hori, dagoeneko aplikatzen ari dira, oraindik esperimentazio fasean dago? Esan dio esperimentazioan dago, eta oinaziko dira pertsonekin frogatzen. Neri diabetesa dela 27 urte diagnostiko zosten, eta orduan esan zosten ja existitzen zala diabetesan dako tratamentua. Eta pasau dia 27 urte eta dio zaigarez. Nila nire filosofia da ez egon zai, etortzen danian ongi etorrixe izango da, eta gauza baten zai bali mazare segurazki geixegi luzatu bia dela, ez? Hobeto dagona aprobetxau, eta hori ondo ezagutu, informazioa izan. Hori da, ez? Eta datorrenean, onura danak ongi etorri xadia, ez? Eta azkenian horrek gure egunerokotasuna asko arinduko da, orduan etortzen danean, aprobetxuko horrena, eta ikusiko dugu ze baldintza behar dien, dan ondako izango dan, osele izango dan. Eta esanguratsua da, zuk aipatu ezela, bomben erabilerari buruz behar diren formakuntzak ospitala handietan bai, baina eskualdeko ospitaletan batutan ez daudela. Beraz, teknologia iritsiko da, baina teknologiaz gain baliabide, giza baliabideak ere behar dira, eta giza baliabide horietan apostu egin behar da, eta inbertitu egin behar da. Bai, hori ezinbestekoa, horre barik, dan alperri daukogu. Buka eramateko edo zein daun honetan aurrera begira ikusten dituzun erronka nagusiak? Hombre, nik uste azkenean gure egunerokatasuna erraztuko daben
manila uste dela teknologia, ez? Nik ez dut, diabetesan teknologia dela, mobien teknologian moduan, ez? Gauza bat jartzen dutzu eta ja segitxuan gelitzen da zarkituta. Orduan nik uste dut badala hori, teknologian hobetzia, teknologia horiek behar da benen eskura egotia, eta gudan ondako behar daukogun formazio hori ematia, ez? Edo jasotzea. Mila esker gaurkoan guran izateren ziortza eta bereziki, horrelako gaiei ere ahotsa ematera ausartzearen. Baita, zui eskerrak ez, aukera hau ematearren. Nahi duzun arte, ziortza Marzan, mila esker eta jarraitu jendearen ezagutza hori areagotzen, eta zuk esan da bezala dagoenari helduta etorkizunera mileki begira egon gabe. Mila esker ziortza. Bale zuei. Lander, baldakik euskarazko 100 jokotik gora darela, eta Witcherren beste 3 joko aterako dituzela, eta Age of Empiresen sagako kriston... Baina zuk zelan jakitzen duzu zolakoak? Game Irautxia irratsaioa. Naiz irratian, aste artero gabeko 12etan eta ostaunetan, seiterretan Game Irautxiaren Twitch kanalean. Naiz irratia. Musika da protagonista, baina entzuten dugunaren atzean zer dagoen ere jakin nahi izaten dugu musikaria saioan. Astelehenetik ostiralera 10etako solasaldiaren ostean hasi eta eguerdia bitarte Naiz irratian. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Arratsaldeko 5 eta 5 minutu gutxiago, eta ez gutxiago, eta gu mundura begira ez, baina mapei begira jarriko gara. Azken ilun baten egun euritsua azaroan, gogoratzen du nola egon nintzen kalean, zure esperoan lehen aldia izango baliz bezala. Aizuek horretik, Inigo, zuek badakizue gazte izan erortzen den euritanta batek ze bide egin behar duen itxasora heltzeko? Ba ez. Eta Donostian jauzten bada euritanta hori? Hori igual errexago. Eta Detroiten? Hori harrapatu zaituztet, Bai, hori zaiago ikusten du dena, Bueno, zalantza hori zeukan Sam Lerner data analistak, eta estatu batuarrak, Sam Lernerrek, eta erabaki zuen mapa bat eraiki behartzuela ikusteko, horixe, euritanta bakoitzak ze bide egin behar duen itsasora heltzeko, eta, kode irekiko hainbat iturri erabiliz eta Amerikako estatu batuetako geografiako departamentuak egindako ikerketa batzuen ondorioz, datuak bildu eta River Runner mapa sortu zuen. Mapa interaktibo bat da eta gaur erakutsiko dizuegu, zuek etxean, ora pixka bat kuskuxatzeko, ze oso interesgarria da. Sam Lernerrek hasiera batean estatu batuetako mapa hartu zuen eta hango tantak soilik aztertu zituen, baina dagoeneko jendearen partaidetzari esker mundu mailako mapa aztertu dezakegu, eta orain streaming bitez jarraitzen duzunok ikusiko duzue hementxe mapa daukagula,
mapa interaktibo honetan, beste mapa gehienetan bezala, zoke mugitu, kursorea jarrileko baten eta bestean, zoom gehiago edo gutxiago egin, eta horrela, mundu guztia aztertu dezakegu, baina nik Gasteiz jarri dut adibide bezala, eta horixe ikusiko dugu, begira. Nik hemen klik egiten badut, mapa interaktibo honetan, Gasteizeko puntuaren gainean, hemen agertuko zait, zer egin behar duen Gasteizen erortzen den euritanta batek itsasora heltzeko. Ikusten dugu, hasiera batean, egiten duela, izenik gabeko erreka batean 44 kilometroko bidea, eta gero Ebro ibaire iristen dela, eta bertan 777 kilometro egiten dituela, itsasora heldu arte, eta webguneak bideotxo bat eskaintzen digu, ikusten ari zarete, hementxe nola doan, Logroñora iritsi da dagoeneko, Logroñoko aeroportutik igaro da, pixkanaka gainera webguneak aukera ematen dizu, mantxoago edo azkarrago ikusteko ibilbide hau, San Adrianetik pasa da, Rincón de Soto, Milagro, Castejon, Tudelara iritsi da euritanta, nahiko azkarri joa, Wow. Buñuel, Kotxaua. Kotxaua euritanta, ez? Bidaiatzen ari da? Bidaiatzen, baina hoi buelta itxasua iristeko. Bai, hauxe horrelaxe ikusten ari garena. Esan dudan bezala, 44 kilometro egingo ditu hasieran izenik gabeko erreka batean, erreka horrek izena edukiko du noski, gauza da mapa honetan jende askok parte hartu behar duela mapa guztia osatzeko, eta horixe ari da Sam Lerner eskatzen, eta esan bezala nola kode irekiko iturria den bazuk sartu eta izen horiek jarri ditzakezu ze pentsak gizonontxo honek sortu du webgune hau, bera estatu batu barra da, eta berak ez daki adibidez Tolosan Oria ibaia dagoenik, eta izena ez daki, badaki badagoela ibai bet, baina ez Oria dela. Beraz, lagun dizaio gegut, esan, aizu Gasteizip Ebrora bidean doan ibaia, Zadorra ibaia da. Horixe da, eta zuk jarri dezakezu idatzita. Esan duzunan hasieran izenik gabeko ibaia, nigeratzen ez flipatuta. Nola ba? Eta esan, igual, kanalizazio, 44 kilometro kanalizaziotan, enun ulertzen, orain ulertu dizute nondik zetorren. Hori da, eta orduan, beraz, zuek entzulek parte hartu dezakezue, eta izenak proposatu ez, izenak dauzkate. Izen horiek idatzi, eta horrela denon artean mapa egingo dugu. Benetan interesgarria iruditu zaitzuekin partekatzeko, River Runner izan du, Googleen edo zein bilatzaietan jartzen balin baduzue agertuko zaizue, eta kuskusiatu, nik probatu ditut, Asteasu, Gasteiz, Senpere, Toulouse, denetetik probatu dut, eta oso bitxia da, nik nuen uste horrelako kilometroak egin behar zituenik Gasteizko euritanta batek adibidez. Esan liteke Euskal Herriko itxasotik urrunen dagoen herria dela euritanta batek itxasoraino biderik luzena duen herria? Ara? Irakurtzeko modu balditzateke. Bai. Egongo dira lekuak geografikoki itxasotik gertuago, daudenak beste batzuk baino, baina non urtanta batek bide motzagoa duen itxasora heltzeko? Ia da. Hau da mapan jartzen duzuen bezala peajerik gabe. Eta orduan bialtzen zaitu... Bai, berdin. Sekulako buelta eman behar duzu? Horrelaxe. Aizu, guk buelta sekulakoa ez, baina euritanta batek itxasora egiten duen bidea, baina azkarragoa izango da gure bidea, Naiz Irratiaren estudio zentraletara, bertan daukagu dagoeneko prest azken ordu ekartzeko, Oñatza Izpuru lankide. Oñatza, arratsaldeon. Arratsaldeon entzule eta arratsaldeon bigarren kafeko lagunak. Hirulegiko eskua dugu gaur, zalantzarik gabe albiste nagusi, Arantzadi Zientzia Elkarteak aurkitutako aztarna Kristo aurreko lehenengo mendeko brontzezko pieza batez ari gara hitz egiten, esku baten itxura duena eta karaktere iberikoen tokiko egokitzapen esaldi batean aurkitu daiteke lehen hitza zorioneku izenekoa, eta gaur ikusmina handia piztu duen prentsaurreko batean eman dute horren berri. La aparición de la mano de Irulegui con un texto que es inequívocamente perteneciente a esa lengua supone a partir de ahora la ratificación de que esa lengua se hablaba en este territorio. Erreakzioak bat baino gehiago nola ez, hori Javier Beraza zen, Barcelonako Unibertsitateko Filologia Latinoko katedraduna, orain arte egindako ikerketa berretsi duela bertako biztanleek hizkuntza baskonikoa hitz egiten zutela esan du. Joseba Ziron historialaria eta Iruñeko EH Bilduko zinegotziak ere eman du bere. Testua idazteko erabili zuten signarioa, garai hartan erabiltzen zen alfabeto iberikoaren
aldaera, hau da, egokitzapena da. Aintzin euskararen soinuak behar bezala idatzi eta irakurri ahal izateko. Beraz, honek gauza asko erakusten ditu. Batetik, hizkuntza hau erabiltzen zela Euskal Herrian erromatarrak iritsi aurretik, hori nolabait bagenekien, baina horretaz aparte, Irulegiko eskuak ere erakutsi du garai hartako euskaldunak haien hizkuntza idazteko eta irakurtzeko gai zirela, eta horretarako gainera haien alfabeto moduko bat egokitu zutela. Honek, zer esanik ez, eskema zahar asko hausten ditu eta hori ere oso pozgarria da. Euskararekin lotu da, baina gaurko egunera etorriz, Seaskak beste behin protestara jo behar izan duelako azterketak euskaraz egiteko eskubidea aldarrikatzeko. Bi azterketa bai Baxo eta Brebeta arazoaren irtenbide bila irailaren 14ean izan ziren Parisen hezkuntza ministeritzan. Brebetari buruzko erabaki azkarra eman zitzaien eta Baxorako aukerak mai gainean ezartzeko bigarren bilkura bat iragarri zitzaien. 2 hilabete baino gehiago pasa dira, oraindik ez dute inolako erabakirik eta Seaska haserre eta honen aurrean protestaldirako bordelera joan dira gizakatea egitera. Bakarra elkarrarazi gaituzu hemen, urtez urte jasaten dugun industriazialen ondorioz. Azterketak eskoraz nahi ditugu, eta ez hurrengo urtean, orain nahi ditugu. Zuen poderio ustel horrek gure geroa balitzatzen du, hori ez da gutxinekoa. Baxoa eta Brebeta eskola ez den hizkuntza batean pasatzea derrigortzen gaituzue. Injustizia horrez gain, zuen eskudien beste hainbat injustizia bizi ditugu eta ez dugu onartuko. Gure oihu eta borroken helburuen alde borrokatzera gatoz eta ez dugu amore emango. Ez dugu borrokatza zutziko nahi duguna lortu arte. Gatozen bestelako gaietara, ELA sindikatuak beste 5 greba deitu dituelako Bizkaiko adinekoen egoitzetan azaroaren 21-tik 25-era tamalez dio ELAk patronalak eta Bizkaiko aldundiak negozioa lehenesten duen eredu pribatu baten alde egiten jarraitzen dutelako. ELAk dio patronalek soldatak izoztea edo langileak lehen egunetik ordezkatzeari eta arreta hobetzeari uko egitea barne hartzen duten proposamenak aurkezten jarraitzen dutela, langileen baldintzak are gehiago kaskartuz. ELAk dio Bizkaiko Foru Aldundia bere propagandarekin jarraitzen duela, sektoreak eskatzen duen errealitate soziala albo batera utzi eta 255 milioi euro gehiago eman nahi dizkiela enpresa pribatuei haien mozkinak gizentzeko. Azkenik esan, Baztango erdiz proiektuaren bueltan, azaroaren 20ko galdeketa bertan bera uzteko agindu dietela, Baztango alkatei ostiralean Guardia Zibilaren kuartelera deiztu zituzten jakinarazpena jasotzera. Apirilean Baztango batzar nagusiak Magnesitas de Navarrak erdizen burutu nahi duen proiektuaren inguruko galdeketa egitea adostu zuen, baina Espainiako ministroen kontseiluak ez zuen berau baimendu. Hortaz, galdeketa ez erreferendario egitea adostu zuen batzar nagusiak pasaden irailean. Pello, Iriarte, Iruritako alkatea gurean. Gaur amaitzen da, eta orduan, oraintxe bertan, lehenbizik dago kontu legal bat, eta guk ere, ez dugu ongi ezagutzen legaren mundua, ni behin gutienez ez, eta orduan, hor, abokatuak eta solastu barra dute, gusi, nolatan, nola debeketzen alduten herri galdeketa bat, jakinta betidanik izan dugula hemen Baztanen behin beti izan dugu eskubide hori. Dirudinez, erabilizituzten ez Baztango ordenantza baizik eta Nafarroko legeak, eta hor badago posulako diskrepantzia edo badago nahiko nahasi dago gaioi, eta orduan, goitzean, alkate batzuk, bitu bat dire abokatuekin, atxaldean berriz alkateok biltuko gara, eta, hor goitzeko bileraren arabera, erabaki hartu barko dugu. Aurrera jarraitu nahi dute, udal bakoitzeko alkateak egindu azaroaren 20ko galdeketarako deialdia Baztango ordenantzek horretarako aukera ematen dietela argudiatuz. Onaino arratsaldeko 5:06 minutu, azken ordukoa, orain bigarren kafeako lagunekin, utziko zaituztegu Asensio zurea daitza. Eskerrik asko Oñatzaizpuru eta gu bagoaz aurrera bide batez Irulegiko eskuaren inguruan ere Jonteria lankidearekin ariko gara beranduxiago, baina orain bizilaguneak proiektuaren inguruan jarraitu behar dugu zuekin. Bere ondoan zaudenean
Orduak azkarrago pasatzen dira, ez daidazu nola ikasten den. Denbora gelditzen, egunak iluntzen, batez ere inork ikusi ez dezan, gure begiek diotena sekretuan. Zua dago! Aizue joan den astean aritu ginen zuekin eta hemen ezagutu genituen bizilagunak proiektuan azken urteetan parte hartutako ama alaba eta euren bizipenetatik aritu ginen. Bakizuen bezala, Euskal Autonomia Erkidegoan, 3 lurraldeetan egiten den egitasmoa da bizilagunak, eta aurten ezagutzearen onena. Lemapean itzuliko dira, datorren azaroaren 20an izango den, bazkari eder horretan, nun entzuleak dagoeneko azaldu genizuen, joango dira, elkarre ezagutzen, bertako bizilagunak eta bertakoak ez ziren bizilagunak, askotan elkar ezagutu baina ezer gutxi dakigu gure bizilagunen inguruan, eta bizilagunak proiektuak hain zuzen ere horri eman nahi dio garrantzia. Sos arrazakeriak, zehar euskadik, eta hainbat eragilek parte hartzen dute bizilagunak egitasmo honetan, eta guk gaur beste begirada batez heldu nahi genion gaiari, hain zuzen ere, gurekin izango dugulako Kristine Azpiazu, zehar euskadiko gizarte integratzailea da bera, eta, joan den astean aipatu genizuen bizilagunak proiektuan parte hartzeko modu horri, beste modu bat gehituko diogu, eta horregatik gonbidatu dugu Bigarren Kafea gurekin hartzera. Kristine Azpiazu, arratsaldeon eta ongitorri Bigarren Kafera. Bai, kaixo, arratsaldeon. Tira, baipatu dut aurrekoan aritu ginen, azaldu genuen luze eta lasai bizilagunak proiektuaren nondik norakoak azaldu genituen, baina, jakin ere badakigu, badirela beste moduak zure etxean edo bertako ezten familia baten etxean bazkaltzetik aratago, badaudela ezta, harrera etxeetan, zuen kasuan Zuloaga txikin esaterako, asilo eskara egoeran dauden pertsonekin, horietako batzuk bat egingo dute edo familiekin egingo dute euren bazkaria, baina bertaratu daiteke jendea horrelako harrera zentro batera, eta bertan ere, aterpetxean edo, bazkari hortaz gozatu, eta bertan, bizilagunak ere badiren hoien berri izan. Uste dut, hortik dela, egitasmo honekin, zuek Zehar Euskaditik adibidez egiten duzuen ekarpena edo eta parte hartzea, ez da? Bai, hori da, aurtengoa izango da, 3. urtia hemen Zuloaga txikin bazkaitxa antolatzen duguna, eta, oinarte oso esperientzia, betegarria izan da. Urtero pertsona ezberdinak egoten dira, esan dozu moduan hemen daresten pertsona kasio eskatzaileak dira, eta batzutan etorri, beste batzutan juntzen dian pertsonak dira. Orduan, oso aberazgarria izaten da, herrialde ezberdinetako jendia biltzen da, eta baita hemen inguruan bizidian bizilagun batzuk elkartu, eta askotan kuriosidade hori daken pertsonak gerturatzen dira olako egune baten bertan daresten pertsonak ezagutu, eta hemen pizkat zela bizigatzen ikustera. Ados, bertan aipatu dugu, eredua neurri batean bestelakoa da. Nik nire kasuan pentsatzen jartzen baniz, Kristine, pentsatzen dut, nik bakarrik bizi naiz, familia eredu, ez dakit, unipertsonala, ez dakit nola ditzen zaion horri, baina, akaso, beste familia batekin, bat egiteko, eskas xamar, ez? Pertsona, nik bakarrik edo, beste, nik enuk arazorik izango, baina norbaitentzako akaso, lotxa, nik bakarrik beste familia baten gana joatea, baina gizabanako bezala, lagun talde, kontziente eta ezagutza horretan murgildu nahi duen batentzako esaterako, oso aproposa eta oso egokia da. Zuenean plazaratzen edo proposatzen duzuen hau, ezta? Bai, hori da, esan dozu moduan, azken finean, igual erreparua eman aldotan horberai ez, igual animauta da olako zehozetan parte hartzera, baina zate oso, inon zukaldian sartu, nik jakitzeke oso ondo ez, familia da, no? Errisa da, hemen aukeria emateula, azken finean, leku ezberdinetako jende asko elkartzen da, eta kanpotik datorren banakako horrek beste modu baten bizi aldago esperientzia hauek.
ba, ez talako igual hainborditza norbera jutia bakarrik pertsona partikular baten etxera baizik eta hemen askoz be ambiente dinamikoa egotea eta bueno, bai, sortzen den ambientia oso interesantia da. Azkeneko urteetako esperientzia baliatu izan duzuen, naiz eta pandemia gora eta beran ibili, Kristine, bueno, badituzu ez, aurretik esperientzia batzuk, eta esango nuke, bueno, oso emaitza onak eman dituztela, eta jendearen esperientzia izan dela, ez, oso aberasgarria, eta asko ikasteko moduko, ez? Bai, harrigarria da, pentsatzea, hemen alboan bizidian jende asko, kondokan ez dakitxela, zeintzu zen, oze pertsona bizidian hemen, zein dan, bueno, terpetxonen helburua, eta, bai, emaitza honak etara ditugu, eta ustot, komeni dala olako ekimenak itxia, eguneroko rutinak ipurten, eta bai, hemen alboan da zaun pertsonak zautzeko, eta gurekin kontatzeko gauzak txeko orduan, eta bai, oso emaitza honak ditugu, eta espero dugu hola jarraitzea, eta urtengoa esperientzia positiboa atitzia. Azken finean, Kristine, izan familien arteko elkar truke horietan, edo familiek baten edo besteen etxetan egiten dituzten bazkario horietan, edo izan Zuloaga Txiki bezalako aterpetxe batean, edo izan, bueno, esan da bezala, Euskal Autonomia Erkidegoan, behintzat Gipuzkoan, Araban eta Bizkaian egitasmo hau antolatzen den beste edozein tokitan, helburua horixe da, ez? Bizilagunak ezagutze eta bizilagunak hitza erabiltzen dugu, bueno, hola, literalki edo zehatz-mehatz zure etxe bizitzan bizi den jende hori izan gabe ere, alegia gure herritan, gure Euskal Herri honetan, badirelako ez, gu ez bezala, hemen jaio ez diren pertsonak, eta orduan, bueno, hor badago, ez, ekarpen kultural bat, badago elkartruke bat, eta badago batez ere, bueno, empatia lantzeko, eta besteen egoerak ezagutzeko aukera paregabe bat, ez. Hori da, eta azken finean, bueno, danok dakau, oitxura txar hori ez, zartzen dugunak askotan bildurra ematen dozku, eta igual garatzen dugu pentamendu bat, ez dana egisa, ez, zesgo bat sortzen da gure buruak arroza danakiko. Eta, bueno, behin ona etorri edo hemengoak beste nun baitxera juterako orduan, olako espazio baten azkenean lortzen dozuna da, benetan pertsonia ezautzia, eta konturatzea azken finean, izaki bizidunak gazela, eta denok diraula bestiekin harremantzia, eta izaki, animali sozialak gazela, eta danok gure ezberdintasunen barruan idakaula mankomunian hori ez, sozialak gazela, eta olako ekimenak, apurtzen da eguneroko bildurroiekin, Guk defenditzen dugu behintzet, olako espaziotan, pertsonak parte hartzerako orduan, azken finean, buruak askotan klakitzen dozkula, zaten jolin, zelako aberatza, hemen albuan dazat pertsona batzuk ez ditutela oinarte zaututa, zelako aberatza dan, kultura aldetik, hizkuntza aldetik, partekazia, temporia, bai. Ados, Kristine Azpiazu, esan da bezala, Zehar Euskadiko gizarte integratzailea da, bizilagunak proiektu horren baitan ere, bere aletxoa jarriko duen pertsonetako bat, baina oraindik ere, entzulen artean norbaitek parte hartu nahiko balu, de informazio gehiago nahiko balu, esan dezakegu sos arrazakeriak, sosracismo.eun topa dezaketela informazio guztia, Gipuzkoan sos razismoren esku, Araban Zehar Euskadiren esku, Bizkaian hainbat eragileren bidez kudeatzen ari direla egitasmoa, baina dozin kasutan nora jo eta informazioa nahi izan ezkero, Kristine, erraz bideratuko dute lurralde batean edo bestean, gure entzulea, horrelako egitasmo eder batean parte hartu nahiko balu, ezta? Hori da, bai, gaur egunean nos eskuragarri dakaudanok informazioa, suertez, eta klik batekin zeditxuan izen eman alda proiektuan, eta, jendia animatzen dugu parte hartzeko, eta hemenatiak beti zabalik darezela, eta inok nahi badaude gupasa ona etorri eta gu ezautzia, oso gustora hartuko pertsona.
Badakizue, Kristina Azpiazuk, Zuloaga Txikiko aterpetxean zehar Euskadirentzat gizarte integratzaile bezala egiten dulan, eta bertan hartuko dute parte egitasmo honetan, bizilagunak egitasmoan, zuek beste edonon Euskal Herriko edo Euskal Autonomia Erkidegoko edo zintxokotan topa dezakezue horretarako bidea, baina batez ere aukera izango duzue zuek ere, informazioa eskuratzeko, dinamitzaile bezala parte hartzeko, familia bezala parte hartzeko, aukera guztia daude, eredu ezberdinentzat eta guk hemendik animatzen zaituztegu zuen bizilagun diren eta bertan jaiotakoak ez diren, kanpotarrak diren pertsona horiekin ere zuen kultur elkartruke hori egiteko. Kristine Azpiazu, mila esker, eta datorren igandean azaroaren 20an izango den bazkari horren edizio berri honetan goza ezazuela eta batez ere elkartruke hori izan dadila emankorra eta berazgarria. Ostondo, mila esker. Eskerrik asko zuri, arratsaldeko 5:17 minutu, segituan, bagoaz Irulegin gaur izan den agerraldi hortan, gertatu direnak ezagutzera Jon Telleria lankidearen eskutik. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Gramofonoa, Istitzu Pinatxorekin. Eta gaurko egunean, Mississippi John Hart, blues abeslariari buruz ere solastuko gara. Blues musikaren aintzindarietako bati buruz. Bere izena, Mississippi John Hart, jakina bere izen artistikoa da. Benetakoa John Smith Hart da, Mississippi jaioa eta hortik goitizena, musikari estatu batuarra izan zen, blues generoaren ikuspegi orokorra zabaltzen zentratu zena. Haurtzaroan abeletxe batean lan egintzun eta blueseko izen handienen grabazioak aditzen ematen omen zitun orduak. Eta horrela edo orduan musikari profesionala izan aitzula erabakizun, hainbat lehiaketetarako debutatuzun eta OK Records diskoetxearekin grabatu zitun lehen 2 kantuak. Bino zoritxarrez, ez zuten esperotako erantzunik jaso, bere diskoek ez zutelako, oihartzun handirik izan. Bino berandugo, bigarren aukera bat izan zun, goraka egiteko bultzada eman ziona, eta bere urrengo abestiek erantzuna unitzez hobia izan zuten entzuleen aldetik. Eta blues, bluegrass, folk, country edota rock and rolla bezalako generoetako figurarik garrantzitsuenetako bat bihurtu zen Mississippi John Hart. Oh, yes, the candy don't melt away. Just gets better, so the ladies say candy man. Jada entzungai duzue gramofonoaren azken saioa. Gure webgunean eta podcast plataformetan. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Oina Zaizpuru lankideak ekarri digu, azken orduko arratsaldeko 5:00, baina gaur informazio aria gidatzen duen notiziare, bada neurri batean, aipatu dugun, eta barkai guzu, orain oihartzun dago eta ze gertatzen ari da hemen. Aipatu dugun notizia hori bera, aurkikuntza historikotzat jodute askok, gaur goizean aurkikuntza horren inguruan pixuzko, agintari eta ikerlariak agertu dira, Irulegin eta bertan izan da Jon Telleria lankidea, eta gonbidatu dugu gurekin kafe hartzera, eta tira, han bizi izan den giroa, eta aipatu dugun, aurkikuntza historiko honen berri ekartzera, Jon Telleria arratsalde honetan giturri bigarren kafera. Bai, gaixo arratsalde hon daizuela guztioi. Aipatzen ari gara historiko izan dela, oraindik ere aurkikuntzak suposatuko duenaren inguruan hausnartzeko egunak izango ditugu, badago asko horre aurkitu den eta jakin den horren atzean, baina gaur
agerraldi horrek hartu du, ez, gure hizkuntzarentzat, gure kulturarentzat, gure herriarentzat oso garrantzitsua den aurkikuntza baten pisua, Matxin Aiestaran hortxe zen, Irulegiko aztarnategiko zuzendaria, Nafarroko presidenta, Maria Txibite, Manolo Romero Aranguren baiarako alkatea bera, han okerrezpanaiz, Javier Belaza eta Joaquin Gorrotxategi izan dira. Tira, gauz asko kontatzeko eta pentsatzen dut goizean zehar informazio mordoa bertan bildu duzuena, ez da? Egia esan oso agerraldi berezia izan da, inoiz gutxitan horren beste kazetari ere ez ditut ikusi izan, maiz, halako agerraldietan joan da, eta hori bera ere bazen batetik lekua bera ere, Aranguren ibarreko gongoratarren jauregia, ura ere berrera ikitzen ari diren jauregi bat, horrek ere ematen zion, halako izaera berezi bat, hor Irulegiko aztarnategi hori hortik oso kilometro gutxira dago, hor gain batean kokatuta, eta beraz hortik gertu, eta Maria Txibite lehendakaria bera ere, bertan izatea horrek ere eman dio, halako pisua, eta egia esan, bera izan da, agian, zientzielariek baduten oski beti tentu gehiagokin edo, ibili beharra, ez, hitzak neurtzen edo. Eta agian Txibite izan da argien, bota duena, gaurkoak suposatzen zuena, eta bera, ekarri dizuete bere tarte txiki bat, niri behintzat barru-barruraino iritsi zit unetxo bat, ez da beste munduko ezer, baina berak nola esan duen ere. Y esta mano y el texto que en ella está escrito es el primer testimonio directo que hemos recibido del pueblo vascón. La primera vez y de momento la única que hemos tenido la oportunidad de escuchar su voz de forma directa. Hori ez, orduko ahotsa zuzenean euren hitzak entzun ahal izan ditugula, lotura hori bera ere eginez, izan da oso berezia gaurkoa. Bertan Jon, pentsatzen dute jakimin asko ere, kazetarien aldetik, ulertu behar, ez, horrelako aurkikuntza baten atzean zer dagoen, Maria Txibiteren ahotan akaso, gure belarrietara erosoen edo errexen diren hitzak, baina lan ere egin bar izan duzu kazetariok, eta burua zukutu antropologiatik, eta beste egin bate esparrutatik ez ulertzeko, benetan honek esan nahi zuen, aurkikuntza horren ikerketak zenbat denbora igaro behar izan duen, eta zenbat aditu izan diren katean, ez, hizkuntzalari, ikerlari, eta, azkenean uste dut, Joaquin Gorrotxategi, gero arratsaleko 6etan gainera uste dute gurean izango dugula okerrezpanaiz, Jon bai ez dut jazu, baina uste dut ala ulertu dela ez, hor nina astu naiz, baina izango ditugu beste aditu batzuk, egia da erredakzio guztia buru belarri normalan hastea, ez dakit, nondik ari gari izan ere, ari garelako batetik eta bestetik erreakzioak jasotzen, eta Joaquin Gorrotxategi ez, baina bai beste hizkuntzala oraintxe ez da oinatze aizburu lankide ari delako testigantza horiek jasotzen, bihar ere, hori aurreratuko dizut Matxin Aiestaran aztarnategiko zuzendaria gurean izango dela, goizean elkarrizketa berezia ingo dugu informazionariaren lehen edizioan, Iñaki Soto Garako zuzendaria ere bertan izango da, Blanca Urgel hizkuntzalaria ere bai, eta gaur ere, 6etatik aurrera oinatze aizpuru lankidearekin izango dira, aditu ez horrinen balorazia jasotze jarretuko dugu bai. Oinatze aizpuru hori entzun dion, igarratxaldeko 5etako boletinen, eta hortxe geratu naiz izenak kateatu. Egingo dugu replairik ez dagoenez orain, berak edozuk, zeinek egin duen okerra, horrutzita, listo. Lasai, aizu, esandakoa aditu asko bata bestearen atzetik, katean, prozesu luzea, eta zirraragarria, esan nuke. Beraien deskubrimentu hori pixkana nola baieztatzen joan, esku hori garbitzen hasi eta hitzak topatu dituenetik, hitz horiek euskararekin lotu dituen eraino, errebelazio, ez dakit, zirraragarria esango nuke Jon dela hitza ez? Izugarria da, eta kontatzen hasi direnean aztarnategian zuzenean parte hartzen aritu direnek ezen nola lehenbizi borontze zatitxo bat topatu zuten, orduan Nafarroko gobernuak ezarritako protokoloa segiz berehala, ekain uztailan edo aritzen dira bereziki itxuraz aztarnategi horretan lanean, eta hor bada noski hauek dira, terakondoak Irulegiko herrixka hori badakite, Kristaurreko lehen mendekoa edo dela oso garbia delako, orduan erromatarrekin edo, izandako ez gara sartuko hitz haundi egiten, ez dakigun gaietan, baina pentsa gerragiroan izandako sute baten ondorioz lurpean geratu zelako, eta orduan ordutik ona 2001 urtean, iaia bere horretan mantendu diren piezak dira, eta horiek egungo eguzki argiarekin bat egiten edo, berehala kaltetzeko arriskua edo dagoela, ez da, guzti hori azaltzen aritu dira, eta badu honek ere, pieza horrek, ez, Matxin Aiestaranek aipatu du,
nola, pieza hori aurkitzen dutenean, aurkitzen duten moduagatik eta bertan ikusten denak nola erakusten duen zer den. Lehenik erran, testua hau, esku hau bera, interpretatua izan dela pieza apotropaiko bat bezala. Hau da, zoriona erakartzeko, eta, hain justu lehen hitzean oinarritzen gara horretarako, zoriona erakartzeko eta gaizkia uxatzeko. Beraz, funtzioa, bai izango litzateke ez, pixka bat, aipatu duzun eguzkilorearen antzekoa. Hori da gure oinarrizko hipotesia, bai lehen hipotesia. Etxe baten sarreran kokatuko litzateke, eta azpian zuen ikatz guztiak erakusten digu, zehazki egitura bati zegokion, abe edo gixako bati hiltzatuta egonen zela. Beraz, sarreran... Pentsa, bilari zarela eta zer aurkitzen duzun, Orain 2001 urteko, ate bateko, sarrera bateko, eta zer eta zoriona opaz. Bai, aizu, gaur arratsaldeko seietan Ekaitz Santazilia izango dugu. Ekaitz izango hori da, UPNako irakasle eta Fontes Lingua Baskonomi ikerketa taldeko kide dena. Baina, hori aipatu duzula, ze funtzio zuen, edo ustez ez, ze funtzio gozten ari gatzaion esku horrion, konturatu gara, dagoeneko saretan, Goiuri, iste asko ari direla sortzen, batzuk proposamen enpresaria litxurare hartzen dute, ze batzuk ari dira dagoeneko pentsatzen ez, esku horren ez da izen bat 1000 replika egin, eta hasi daitezkela Donostiako turista izaltzen esaterako. Bai, bildu ditugu txio batzuk unkigarriak eta besteak barrez lertzeko modukoak, estitxu zabalak, abildu esti zabalak dio, lauburua ordezkatuko ote du, sorionekuk. Abildua Jose Mielek dio, epaieren batek sorioneku izena baietz debekatu. Gehiago. Ruben Pascual, naizeko lankideak, ea nori izango da lehena irulegiko eskuarekin lepokoak edo eta bestelako produktuak merkaturatzen? Proposamena. Eta... Botauta. Gehiago. Abildua Agromont Jonek dio, ondarrutarra euskarazko euskalki zarrena dela aurkitu dute. Sorioneku, ondarru. Eta bate baino gehiago, pentsatuko du dagoneko irulegiko ardoak ere bere prezioan gora egingo duela. Abildua Imanol Satrustegik esan du. Imanol Eseiru, barkatu, beak esan du. Traola sorionekuak, aranguren goztalariak eta landa etxen jabeak. Aizu, teie, umorea ondo dago, baina uste dute irratian lankide zaituztegun informazioaren arduradunak lan zabiltzatela, nola kudeatzen da irrati batean, batean horrelako, esango dugu, agerpen historiko bat, pentsatzen dut izerdia ari zaretela botatzen dagoeneko guzti hau jakin denetik, ezta? Bueno, kasu honetan ikuste dut, denok eskertu behar digula Arantza diri, lehenbizi egiten duen lana, egunerokoan egiten duen lana, eta ero divulgazioan egiten duen lana. Azken batean, oso arriskutsua litzateke, hau kazetarion esku uztea. Bere horretan, alegia esku bat jarri, esan hor zorioneku jartzen dula, eta hala, bota. Eta zorionekoak gu, kasu honetan, Arantzadi bezalako talde profesional bat dagoena, nun behintzat konfiantza egin dezakegun, euren fede honean, euren diligentzia zientifikoan, euren seriotasunean, alegia interes pribatu eskutua edo arrarorik gabeko zientzia elkarte gisa, eta berak errezte du, Arantzadik berak errezte du lan guzti hau, bai Nafarroko gobernuarekin duen elkarlanari esker, behar duen, babes instituzional hori bilatuz, eta edabideoi ere, nolabait eskura jarriz, argudio guztiekin, irudia agertzeaz gain, hizkuntzalarekan bertan, galdetzeko aukerarekin, ze azkenean, egia da, azkenean iristen dena titularra da, noski, eskua, sorioneku, 2001 urteko pieza, baina egia da, agerraldia gero, desente luzatu da, kazetaren aldetik, galdera desente gondirelako, bereziki Joakin Gorrotxategiri eta Matine Aiestarani, batetik pieza hori nola agertu zen, nola tratatu zuten, eta hor Aiestaranek azaldu du, bideoz grabatzen dutela prozedura guztia, nola lurrik kendu gabe eraman duten Kordobila Nafarroko gobernuak duen egoitzatera bertan garbitu du dadin modu zuzen, inolako kalterik eragin gabe, eta ikuspegi linguistiko batetik ere, Joakin Gorrotxategi gero azalpenak ematean, bere zalantzak ere jarri ditu mai gainean, eskatu du, adibidez, eskatu digu, kazetari hori ez idazteko euskarazko idatzizko hitz zaharrenak, baizik, baskoniko
kontzeptua erabiltzeko mesedez, ba, geografiari ere referentzia egiten diolako, eta ez delako alabear ez lotzen, ez, hizkuntza bati, euskararekiko harremana agerikoa dela, baina beste, ez, harreman hori ze puntutarainokoa den edo, bueno, ba, zalantzazkoa dela, edo sorioneku horretan ere esaten zen, ba, grafia horretan idatzita iberoek ez zutela bereizten, ez, ba, esaten petaka bodegatik ez ditugu, ba, orduan sorioneku, bezala sorionegu ere izan aldela, orduan atzizki horrek ere zalantzak sor ditzakela, sorion aldiz, ba, bueno, nahiko garbi dagoela, bueno, alegia, agerraldi horrek eman du, ez, galdetzeko adituei ere, ba, bueno, zer litzateke, ez, zuzenena, eta, bueno, denok egia da, momentu kurioso bat ere izan da, ez, Joakin Gorrotxategik eskatu digu kazetari guztiei mesetez, ez simplistegi ez jokatzeko, eta kazetariok, ba, gure buruare ezagutzen dugunez denok parre txiki batekin erantzun digun ezkero, titular handi dena botata zeudelako, eta zer aski, ja, atzera egiteko berandutxo izango zelako. Aizu, Jon, badagoelako oraindik zer ikertua eta zer hausnartua, eta segura eski sortuko direlako, ez, kontraesanak, sortuko dira iritzi kontrajarriak, bueno, gaiak informazioaren arian, ez gurean, baizik eta informazio guztietan ere, izango du oraindik jarraipena, eta pentsatzen dut soka luzeko jarraipena izango dela. Bota dituzte, gauza oso kurioso batzuk, bintzat gaia zola asko ez dakigunentzat, ez, badira adibidez beste txampon batzuk, garaian aurkitutakoak, garai buelta horretakoak, baina erabat ezin zutenak baskoiekin lotu, orduan gaur esku honetan agertzen den temotako izki bat, iberoena ez dena, baina txampon horretan agertzen dena, alegia beste koinzidentzia batzuk agian orain arte elkar lotu ezin ziren elementuena, beste bideo batzuk ireki ditzaketenak, eta gero, Makina Aiestaranek esan duena, Irulegiko herriska horretan lehen ere gauza oso garrantzitsuak agertu dira, eta oraindik asko dute bilatzeko, eta beraz hor aurkitu daiteken oraindik ikusteke dago, eta Joakin Gorrotxategi berak ere esan du, eta baita Belaza adituak ere aipatzen zuten, behin idazkun hau ikusita, eta ikusita izki berak ikusituztela, etxe baten atarian eta txampon baten adierazten duela hizkuntza dinamiko bat zela, orduan azkenean eremu formalenean edo, ez, botere politiko batek eman dezaken txampon baten ikusten delako izki horiek, eta etxe bateko atarian idatzita ere, bai, orduan hori bai estatuko balitz, oraindik balitz eta balioan gaude, hori ere asko nabarmendu digute agerraldi horretan, baina hori bai estatuko balitz oso hizkuntza dinamikoaz ari gara, beraz pentsatzekoa da, antzeko beste aurkikuntza gehiago ere izan beharko liratekeela bai estatuko luketenak orain gaur mai gaina jarri den hipotesi hori. Aizu, hemen gure txatean dagoeneko agertu dira, Jon Telleriaren fanak, Gorka Santestoan botado, Jon Telleria, gora naiz irratia, el jefe. Arratsaldean esango diogu Gorkari ere. Eta badakite Jon Telleria ere bade. Iruña ere ikusi dut hor da bilela, eta aspaldi ez du elkar ikusi, aspaldi elkar ikusten genuen gehiago, eta beraz, baliatuko dut ere, bera ere agurtzeko. Eta hemen aipatu du Ekaitz, wow, eta Imanol Satrustegi, uste dut txio batean aipatu duzula, zugo juri, elkarrizketatu behar duzue, ikerketa tesia oso interesgarria egin du, eta liburu argitaratu du, Nafarroako ezker irautzailea, 1939, ba, hemendik besarkada batea, arkako xori eta Gorka Santestebani, baina Telli esaten izun fanak agertu zaizkizula zuri, eta zuk ere baduzula, zaletasun ondia Juan Inazio Artxoaga, gure kolaborazioak egiten dituen hausnarketekin, bueno, bihar gurean izango da, noski, aipatutako irulegiko esku honen inguruan zerbait hausnartzeko badagoelako, eta uste dut, berak lehen WhatsAppez bota dizkidan ardatzen artean, badagoela bat benetan interesgarria eta bertatik tiratzeko, eta da, Euskara hegoaldean Akitaniatik zabaldu zeneko hipotesia baztertu egiten duela aurkikuntza honek, noski, aipatu dugun bezalaxe, oraindik ere izan beharko den baretasun eta kazetaritza titularretatik garatagoko ikerketek eta hausnarketek uzten diguten arte, baina Juan Inazio Artxoaga antropologian, etimologian ere aditua den neurrian, bihar gurean izango dugu eta hortik ere tiraka hariko gara, baina adi jarraituko dugu, naiz irratian gaur ere Arratsaleko 6etan izango diren azken ordukoiek eta etengabeko informazio ere ematen egongo zareten ez, gure gain-gainean egongo gara, Telli. Ez dakite amaitzeko, hortxe gaur goizean izan den agerraldi hortatik beste zerbait nabarmenduko ote zenukeen, ze esan da bezala askorako emandu eta kasu beste anekdotaren bat ere izango da hortik.
Ez dakit egia esan, ez dut esango nuke bai gaurkoa izan dela irudia bera, non egin den, nork egin duen, Nafarroko lehendakaria horren modu garbian ere bere eginez Nafarroaren bihotzean agertutako aurkikuntza hori, gaur oso esangura, gauza asko utzi dutena mahai gainean, gero noski zientziaren zorroztasun guztiarekin aztertu beharko dutena, eta honek ez gaitu egiten ez hobe eta ez okerrago, baina, gure iraganaz arrastotxo bat behintzat irekitzen du, eta gaur uste dut oso irudi ederra izan dela, Arangurenen jauregi horretan ikusi duguna, lehendakaria bertan, adituak, Arantzadiko lantaldearen ilusioa ere ikusi du agerraldia amaitzean txalo artean hartu dituzte bereziki, makina eiasteran aritu da gaur Arantzadiren izenean hitz egiten, eta horren amaieran, eta euren artean ere ze ilusio ikusten zen, uste dut asko zor digula, Arantzadiri arlo askotan ikusten ditugu, eurek egindako ekarpenak eta egia da izugarria da, entitate horrek duen gaitasuna eta gaur ere uste dute txalo badintzat merezi dutela. Bat eta zaparra da gainera. Tarlo askotan egiten duten ekarpena. Umore pixkatekin amaitzearen Arkakusok esan du, eremu mixtoa, eremu baskoia izendatuko dute orain. Barkatuko, eguneko txiste txarra. Eta gero jarraitu du. Eremu mixtoa Euskarak Nafarroan duen zonifikazioari referentzia egiten diot. Bada espadea azaltzen dut. Iruñek, Arkakusok badaki Tolosatik ari zaretela egiten saioa eta espada. Bai, eta aspaldi eskaitu uste Iruñera gonbidatu eta ezkara handik ibili Arkakuso. Edo baraina, beraz. Eta humorearekin amaitzeko Goiuri bada beste txio bat hortik, nahiko nahi iruditu zaiguna. Bai, aipatu dugu, Aitor Bizkarraren bertsoa lehentxeago, eta bolo-bolo ibili dela, baina eztabaidatxo bat sortu zuela hitz batek, eta abildua protoeuskaldunek dio, Maiti Irena argitzeke dago, mesedez, ez zabaldu orain, sorioneku. Baiki. Sorioneko baiki. Maitirekin baiki herrimatu zuen eta izoko animaleko hortxe egintzen polita. Jon Telleria, mila esker eta lanen utziko zaitugu, esan da bezala, arratsaleko izango dugu azken orduko hori egunean zehar eta datozen egunetan, beraz, aipatu dugun soka horri tiraka informazioaren ariak eskainiko dizkigu azken orduko guztiak. Eskerrik asko eta, beste bat arte, lehenengo kafe hartu duzu esango nuke bigarren kafean gurekin, bigarren gairako gonbitea ere azkar topatuko du. Gaur topatu da aitzakia eta topatuko dut beste batean ere, inguratzeko. Besarkada bat, Ion, gero arte. Ondo izan, aio. Eta txalo zaparrado Arantzadirentzat eta Jon Telleriarentzat uretan zuzeneko Alos Kuartet eta Izaroren arteko elkarlan hori ari ginen entzuten. Minutu gutxitan bagoaz firfiran gure kontakizun erotikoen podcastu melori entzutera. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Arkakuso, a ber, ustet zeozer erranduzula inigi Iruñerrira etortzeaz, uste dut gutxi barru egongo garela, baina usteak dira soilik, ja. Ui, ama. Itzordu bat duzu, Ez nekienik. Ara? Baina... Sorpresa galanta. Bai? Edo agian Durangoko azokan diozu Arkakuso. Bai, hori zemendi gutxira. Bai, aizu. Bai, 3 aste. 3 aste. Ara. Atzera kontaketa martxan da. Aizue, esandakoa, segituan garela zuekin bueltan, Gorka Santesteban ere mendu botxatean, 500 saio non Iruñean batek daki, jaja, katxunde asko daukezu zuek 500 saioarekin. Eta nahazten nauzu, esaten nuen atzera kontaketa badugula, segituan entzungo duzuelako gure firfiranen atal berria. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Laster naiz irratian. We don't say. ¡Fuera Anuel! ¡Que sepáis que los padres son los reyes! Municipales y otras más también poniendo denuncias. ¿Quién tenemos la razón? We say salamala. Saio berri baten estreinaldia. Kaixo, tesandon egin naiz, eta Zarramarrakoek gonbidatu naute
bueno, ez dakit zertara, zerbaitera. Orduan, bueno, mesedez eskatu behar dizuet ez ikusteko. Eta batez ere ez utzi gurasei ikusten, ze lotxa. Hau, kaixo, Jon Iraola naiz eta hemendikan mezu bat helarazi nahi nizueke zamarrama edo zarramarra edo, programa simaurroi jarraitzen duzen guztioi. Hemen goien klikatu boteia eta utzi jarraitzeari emaiozue nire partez, bai? Agur bat eta aio! Hau bai, ni Aitor Bengotxean eta gonbidatu naute Zarramarra izeneko podcast batekoak behien programara. Pertsonaliki esango nizunez jarraitzeko, ez dakit zerrakaten hor eskuartian gaina izen horrekin Zarramarra, ez dakit. Jaun Andre Maiteok, ez dakit entzuteko modukoa izango den, baina bai, laster, naiz irratian. Zarramarra. Gelditu makinak. Laborantzarako aproposak diren lurrak hormigoiz estali nahi dituzte. Berdin du noiz entzuten duzun hori, tamalez gehienetan egongo delako aktualitatetik gertu xamar. Lehen madari eta eskarolak gertaten ziren lurretan dabiltza garabi eta eskabadorak. Baratzurietatik baratzurrietara igaroak gaude. Eskerrak baden bere patua erloiak jotzea ez dela sinesten duenik eta horren aurrean altxatzea erabaki duenik. Adibide askoren artean dago Marienia ezunki kolektiboa. Kanboko hirigintza plana aldatzearen ondorioz, Marieniako lurrekin espekulatzea eragutzi nahi duena. Arantxa Idieder, Amaia Beirri kolektiboko kidearekin izan da, gaia xeago lantzeko. Zertxo baita hegoalderago egingo dugu jarraian, batzutan ibiltzen gara bada, haizeak nondik jotzen duen asmatu ezinik, nondik gauza bat da, eta non bestea. Arabako mendiak aske plataforma ekinean dabile azkenaldian ugaritu diren instalazio eolikoak direla eta bertako itxaso Balza de Vallejorekin izango gara. Musikari ere egingo diogu tartetxoa Ikerren gomendioaren txanda baita. Indartsu dator 3. denboraldiko 7. gelditu makinak saioa. Jada entzun gai duzue gelditu makinakeko azken saioa, gure webgunean eta podcast plataformetan. Naiz bidaiari aldizkaria irratian ere bai. Alba Cabrerarekin asteazkenero arratsaldeko 7:00. Uinen bidez bidaiatzeko prest? Naiz irratia. Jarraitu bertsolari txapelketa nagusia Naiz irratian. Bertso saioetako onena bilduko du Garazi Kastainok astelenero arratsaldeko 3:00 Kulturrarian. Meet me at midnight. Staring at the ceiling with you. Zast, basatiek baino gehiago ulitxek bukatu behar zuten nire espedizioarekin. Jainko ez kristau baten madarikazioa bailitzen. Esaldi horrekin, hasiko da gaur entzungo dugun kontaketa erotikoa bihotza lapurtu zidan panpairuna. Ernesto Prateki idatzi zuen, eta guk ahotsa jarri diogu, baina jastez behin astelenero egiten dugun bezala, hitz batzuk eta minutu batzuk lapurtu nahi dizkiogu idazleari, pixka bat aurrekari gisa, gero zuek kontakizunaz gozatzeko, eta telefonoaren beste aldean dugu Ernesto Pratu zainki. Arratsaldeon. Bai, arratsaldean, bai. Esan bezala, zast batekin hasten da kontaketa eta podcasta horrela esiko da noski,
Horrek ja pista bat ematen digu, uste dut entzungo dugun kontaketa desberdinena izango dela. Eta erreferentziaz ziprezindutako ipuin honetan, ez dakit antzinako Perura joango garela. Nondik bururatu zitzaizun ideia hau, ze hasiera batean agian ez da kontaketa erotiko batetik espero dena, ez da? Bai, erran daiteke, bueno, zuke pratu duzu, zentzu horretan, erran daiteke originala dela pixka bat, kontaketa erotikoak irautzeko ez dela oiko eszenatoki bat, ez? Eta eszenatoki baino gehiago igual ez da garai bat, ez? Oiko garai bat edo la. Eta, pues, bai, dena sortu zen, beti dazteko jartzen zara ordenagailoaren aintzinean, eta pantalla xiren aintzinean, eta jartzen zara hola ideia batzuk pensatzen, eta hor ideien zerrendatu bat egiten, eta niri egiarran betidanik gustatu zait, Ameriketako, bueno, bat gai hoiek, ez, eta garai hoiek eta bar, eta ranuen, zergatik ez, eta, bueno, junglako giro itogarri horretan azten da, ez? Beroa, ulitxak eta bar, eta gero abiatzen da, bai. Gure entzulari abixatuko diogu, Francisco Toledo bezalako pertsonaiak agertzen direla, baina benetan erotikoa dela kontakizuna, naiz eta Francisco Toledo izena entzun eta erotismotik urrun sentitzen garen. Ernestok esan duen bezala, itogarri edo giro hori behintzat gu sortzen saiatu gara, eta gero entzulek esango digute ea lortu dugun, baina joango gara oianera, berora, ur faltara. Idatzia zenuen lehiaketa ezagutu aurretik, edo lehiaketarako espreski idatzitako kontaketa bat izan da? Bai, lehiaketarako idatzi nuen espreski, bai. Eta, bueno, lehiaketarako edo lehiaketa aitzakita hartuta, ez? Idazteko baten du, aitzaki behar dugula, denbora hartzeko gure eguneroko eroan eta hola, eta venga, txapelketak edo lehiaketak ematen digu hori, ez? Aitzakia, gelditzeko ordenagailoaren aintzinean eta idazteko pizka bat. Aurreko asteetan beste kontaketa batzuk entzuteko aukera izan dugu eta idazleekin hitz egiteko aukera ere bai, eta denei galdetu diegu ea ez dakitez, kontaketa erotiko bate idazteak, literatura mota hau idazteak lotxa puntu bat edo ematen duen, baina badakigu zuk orpo-zorpo idatzi zenuela 2014an eta bertan sexua, uztartu zenuela. Beraz, badakigu ez dela arrotza gaia zuretzat edo hori uste dugu behintzat, ez dakit oker gauden. Bai, hori da, ez da arrotza, baina igual gero eta gehiago kostatzen du, igual originala goizatea, zuktzea, modu personal batean ez, literatura erotikoaren orokorrean, baizik eta orduan behar bada hortik kezka horretatik igual sortu zen ipuina, beste garai batean, beste giro batean sortzarena, ez errepikatzeko edo beste, original, zerbait diferente egiteko asmoatik igual, sortu zen. Beraz, ez da lehenengoa, baina agian, galdera beste egin dieguna ere errepikatuko dugu, idazterakoan agian eroso, baina publiko egiterakoan sentitu duzuzuk ere lotxia puntu hori? Ez, kasu honetan, kasu honetan, hori da, beste garai batean girotua egotean, zailago egiten da irakurleak lotzea protagonista eta idazlea, ez? Eta behar bada ipatu duzun orpo-zorpo novelaren kasuan, hortan abiez oso zaila zer, oso ikoa zen jendea, baina protagonista zaraztu, ez naiz. Eta zakizer, baina jendeak berehala lotzen du, gainera, hori ez, protagonistaren ibilbidearen parte bat, eta nire ibilbide politikoaren parte bat ere, antzekoak ziren, orduan, jendeak igual paralelismo horiek egiten zituen, errezago, eta hortan igual bai zen, lotxa aldetik igual gehiago, ez? Baina kasu honetan, beste garai batean girotuta egotean, jendeak ez duen beste lotura egiten, eta orduan lotxa gutxiago pasatzen duzu. Eta edukiko dugu aukera, zure eskutik sortutako horrelako kontakizun gehiago irakurtzeko? Pensatzen dutola modu motzean ipuin formatuan eta behar bada bai. Ja orpo-zorpo ezarako novela formatuan eta behar bada ez. Baina hola ipuinetan, seguro bai ez. Ezakit urrengo lehiaketan edo bai.
Esaten dut bai. Bueno, adi egongo gara. Orain iritsi da, zure kontakizuna entzuteko ordua, bihotza lapurtu zidan Panpairuna izena du, Ernesto Prat Urtzaingik idatzitako kontaketa honek, eta esan dugun bezala, antzinako Peruko oian batera egingo dugu bidaia, eta espero dugu, entzulek gozatzea, eta espero dugu, Ernesto, zuk ere gozatzea, ze entzule izan behar diogu, zuk ez duzu oraindik entzun, sortutako lan hau. Hoxe, bai, ez dut aukerik izan, eta ziotan nago, bai, entzuteko. Perfecto, aurrera egingo dugu, espero dugu, denok gozatzea. Agur, eskerrik asko. Zast! Basatiek baino gehiago, ulitxek bukatu behar zuten nire espedizioarekin. Jainko eskristau baten madarikazioa bailitzan. Zast! Mundu zibilizatutik itxaso askotara eta edozein hiritik 100 kilometrora nengoen. Beraz, alferrik zendamutzea. Alferrik urrikitzea. Zast! Bero sargoriak bidea oztopatzen zidan. Ulitxek, sugeek, eskorpioiek eta jaguarrek bezain beste. Arropak itotzen ninduen. Aiturik, harri batean eseri nintzen. Izerdia idortu nuen zapiarekin eta urontzia atera nuen. Urontziaren azken tanta isuri zen nire ezpain idortuetara. Kakazarra! Etxiturik, metro batzuk haratago jaurti nuen urontzia. Asperen gogogabetua egin nuen. Junglako bero sapa gupidagabeak beste kolpe bat eman zidan. Horabiatuta, larruzko zorroan sartu nuen eskua, ahoratzeko zerbaiten bila. Guakoa ukitu nuen, nire zorigaitz guztien sorburua. Zeramikazko pieza atera nuen zorrotik eta inguratzen zuen oiala ireki nuen. Artelanari behatu nion, luze begiratu ere. Felazio lotxagabea irudikatzen zuen motxika kulturako buztingintzako maisulanura lehenengo aldiz ikusiko banu bezala. Francisco de Toledo errege ordeak eta bere sacerdoteek emandako bete beharra etorri zitzaidan burura. Sodomia praktikatzen duten basatiak sutzarraren gar arazgarrietan zigortuta, agindu omen zuen Toledo errege ordeak. Sodomiara eta masturbaziora bultzatzen duten artefaktuak desegin behar dira. Agindua argia zen. Ohartu orduko, felazioak, ipurdiko sarketak eta ordura arte imaginatu ezin dituen sodomia formak irudikatzen zituzten zeramikazko artelanen artean ikusi nuen nire burua. Iparraldeko motxika eta tximu kulturakoak batez ere. Lana erraza zen. Errege biltegietan pilatzen ziren 100 pieza mailu batekin lertu eta txikitu egin behar nituen. Kolpez kolpe, jo eta ke. Zibilizazioa salbatzeaz gain nire arima ere arrisku trinko batetik askatzen duela sentitzera ailegatu nintzen. Esan bezala, lana erraza eta sinplea zen, baina deabrua azpijokoen maisuen maisua da. Eta luze gabe, artelan haietan irudikatzen ziren jarrerek nire harreta bereganatu zuten. Jakingosez, guako bat hartu nuen eskuartean, nahi gabe baina harretaz aztertzeko. Iguingarria zen, nazkarpegia jarri nuen. Baiki, basatiek ez zuten salbaziorik. Nori bururatzen alzaio gizon batek beste gizon baten zakila zurrupa dezakela? Basapizti bati baino ez, inolako zalantzari gabe. Ohartu gabe, atzamarrekin laztandu nuen eskuartean nuen pieza, eta urruneko mundu batera bidaia egiten nuela sentitu nuen. Belauniko zegoen gizonaren eskulturatxoa laztandu nuen. Honi burua eusten zion, eta zutik zegoen beste gizonaren eskulturatxoa laztandu nuen. Azkenik, bi gizonak lotzen zituen zakiltente desproportzionatua laztandu nuen. Burua erabat galdu izan banu bezala, zalantzek eraso egin zidaten. Zer sentituko da beste gizon baten falo gogortua miazkatzean? Zer sentituko da beste gizon baten buztan beroa aho barnean edukitzean? Begiak itxinituen eta nire ezpainek zakil luze baten larru finetik emeki irristatzen zirela irudikatu nuen.
Deabrua nire harimaz jabetu zen eta zakila gogortzen zitzaidala sentitu nuen. Tentetze geldi ezinean. Punpaka azkarrean bihotza uzkurtu egin zitzaidan. Izutu egin nintzen. Baiki, zeramikazko piezaie guztiak deabruaren trikimaiuak ziren. Asaldatuta, maiuarekin artelanak kolpatzen eta txikitzen jarraitu nuen. Nire amorru guztia artelanaien kontra zuzenduta. Alferrik baina. Txikituta ere, piezaiek nire harimaz erabat jabetu ziren. Jakin minak zentzua usteldu zidan guztiz. Birritan pentsatu gabe abiatu nintzen eta ohartu orduko oianaren erdian nengoen. Sodomiaren apologia egiten zuten artelanaiek sortzen zituzten kulturen bila. Izan ere, gehiegizkoa zen egia izateko eta nire begiekin ikustea zen sinesteko modu bakarra. Lekuko batzuen arabera, sodomia onartua zegoen iparraldeko kulturetan. Edo are gehiago, zenbaitetan jainkoen aurreko kultu ekintzatzat hartzen ziren deabruaren praktika haiek. Ezinezkoa zen, gehiegizkoa egia izateko. Ezin sinetxirik, lekukoen bertsioak errepikatzen dituen nire baitan. Gizonen burdelak? Gizonendako gizonen burdelak? Posible ote zen. Panpairunak deitzen omen ziren zerbitzari sexualaiek. Ezin nuen sinetxi, eta jakin minak gidatu zituen nire ekintzak. Nire ekintzak eta nire urratsak. Junglaren barrenera gidatu ere. Kopetako izerdia idortu nuen eskuarekin. Bero xapa itogarria zen. Asperen egin nuen enegarnez. Etxiturik, urontzia lurrean zegoen aldera begiratu nuen. Urontzi utxark nire zorigaitza iragartzen zuen. Irtenbide ezak gaina hartu zidan. Bihotza punpaka hasi zitzaidan erritmo azeleratuan, eta larriturik konortea galdu nuen. Iratzarri nintzelarik, osto handiz egindako nolabaiteko ohatzean nengoen etzana, erabat biluzik. Gazte batek gorbutza garbitzen zidan arretaz. Ura eskaini zidan ontzi borobil batean. Deskribatzen zaila den solemnitatea arnas zitekeen gaztearen mugimendu eta ekintzetan. Ni, txundituta, erabat paralizatuta geratu nintzen. Gertatzen ari zena ulertu ezinik. Ikusi ezinezko energia lehun batez 11 formako ferekak marraztu zizkidan gorputz guztian zehar olio batez. Fereka bakoitzak dardara zirraragarria sortzen zidan larruaren azpitik. Gorputza aldez alde zeharkatzen zidan oinaztura kitzikagarriaz. Zakila gogortzen hasten zitzaidala sentitu nuen. Gaztea nire genitaletan masajea ematen hasi zen. Arnasketa areagotu egin zitzaidan. Denbora luzez iraun zuten ferekek eta laztanek. Une batean gure begiradek bat egin zuten, eta zerbaiten sinalea balitz bezala, gazteak nire hankartean sartu zuen burua. Begiak itxi nituen eta burua alde batera jiratu nuen. Sakon eta azkar hartzen nuen arnasa, zeharo kitzikatuta. Luze gabe, nire barnetik indar askatzaile geldiezin bat sortzen zela sentitu nuen. Konbultsioen bidez lertzera zioana. Asperen arritmiko batzuekin batera, gaztearen ahoan eiakulatu nuen. Begiak ireki nituen burua alde batera mantenduz eta harrizko aurpegi handi bat ikusi nuen paretan zizelkatuta. Begi handi haiekin gertatua zenaren lekukoa izan zen jainko pagano hura. Bat-batean, jainkoaren aurpegi estatikoak izutu egin ninduen eta beldurtu egin nintzen. Burua jiratu eta gaztean nire gainera amiltzen zela ikusi nuen. Jadezko nabala bat eskuan nire hazia ahotik dilindan zuela. Ebaki garbi eta azkar batez, bihotza lapurtu zidan panpairunak. Eta ahoan zuen espermaz blaitu ondoren, paretako jainkoaren aldarean utzi zuen eskaintza. Keep calm and bigarren kafea.